Atletikena, Ernesto Valverdek atera duena, honako hause. La Fuente atean, Iraola, Murillo, Luis Prieto eta Casas atzean, Orbaiz eta Gurpegi euskarrian, Joseba Etxeberria, Jeste eta Ezkerro iruko lerroan, eta aurrean joan den igandean gertatu bezala, Joseba Llorente Marino atean, Campos, Molina, Raúl eta Iraola atzealdean, Gustavo, Kotrofe, Miguel Ángel eta Nacho Calvillo zelai erdian, eta aurrean Lanza eta Alejandro. Atletikek ezin izan ziola Espainoli irabazi hemen San Mamesen, naiz eta Lehoiak jaun eta jabe izan ziren. Eta Lanzarotek ordea etxean irabazi egin zion San Sebastián de los Reyes taldeari, eta beraz beko postuetatik hasi da ihes egiten Sosa Espinelen taldea. Llorenteren jokaldi oso ona eta buruz errematea Ezkerro kanpora jokaldi honetan. Pablo Orbaizek zuzenean jaurti du, eta oso ondo Lanzaroteko atezaina Marino, etzen batere errazera hoi bezala Jestek aterako du, motzean atera ere, erdiratu egingo du orain Basauritarrak, ez da txarra, eta berrirore kornerra baloia Marino kikututa. Llorente, Javi Casas, Ezkerro, Gurpegi eta Etxeberria area barruan, hor da baloia, ez da txarra, Ezkerroren errematea kanpora, eta epailearen iritziz aurrera doa Donostiarra. Pase luzea Llorenteri, ez da batere txarra, ondo kontrolatu du, gola etor daiteke jokaldi horretan, baina ezin hobeto. Eta ezin da Atletikin nahi duen bezalako ritmoa eman, ez da, gero beraiek ere bai, beraiek ondo kokatuta daude, eta benetan zaila da, Iraolak erdiratu, eta gola! Atletiken aldeko zelako gola! Lehen zatiko 23. minutuan, ustekabean harrapatu du hor Marino, Lanzaroteko atezaina Fernando Llorentek, eta baloia saretara bidali du Iruñan jaiotako aurrelari gazte honek. Hor da iaz Euskal Kopan Atletikekin gola sartu zuen Llorentek Barakaldon, eta hau du Kopan sartu duen, Errege Kopan sartu duen lehenengo gola Llorente kortxe duzue. Iraolaren erdiratzea bazirudien atezaina nagusituko zela, baina aurre hartu dio ustekabean Llorentek Marinori. Atletik bat eta huts, eta horrela amaituz gero aurrera egingo luke Atletikek. Hor da Andoni Iraola, burua altxatu du zurbildarrak, ez da txarra erdiratzea, bigarrena etor daiteke, buruz zerrematatu du Fernando Llorentek, baina etzeren batere erraza. Atera da hortik, ondo atera da gainera. Aukera Llorenterentzat, bigarrena etor daiteke, hor da Etxeberria eta gola! Atletiken bigarren gola, Joseba Etxeberriak sartu du 28. minutuan. Hor da Elgoibartarraren poza, segurako nahaste borrastea izan da horarea barruan, ernezegoen hor Fernando Llorente, baloia berreskuratu egin du Atletikeko aurrelariak, aldaratzea Etxeberriari etorri zaio, bi aldiz pentsatu barik jaurti du Joseba Etxeberriak eskuinez, eta zutoinodotik baloiak sareetarako bidea hartu du, 2-0 Atletik aurretik. Hor Llorente nik uste dira aukera gehiago bazituela, bere ezkerrean esanti ezkerro badago, eskubira egin du, azkenean ondo atera zaio bat ere, Joseba Etxeberriak oso ondo jo duelako baloia, baina berri bere Llorente asaltzen da bagoiarekin horrela barruan, ondo kontrolatuta eta ondo jokatzen. Joseba Etxeberriak aurten Kopan sartu duen lehenengo gola. Bagoia area barruan da, Ukabilez urrundu du baluia La Fuentek, eta ondo geratu du. Aldaratzea Nacho Calvillok jaso du, bi aldiz pentsatu barik jaurti, eta ondo kokatuta zegoen La Fuente, oraintxe bertan amaitu da lehenengo zatia. Momentuz Atletik nagusi 2-0. Joseba Etxeberria, Orbaiz du aldamenean, area barruan da Pablo Orbaiz, hirugarrena etor daiteke jokaldi honetan, hor da Ezkerro, Llorente ez da iritsi, ez da Jeste ere, jaurtiketa egingo du Gurpegi. Zalezek oraindik ez du inolako partido jokatu. Hortxe da aukera. Kanpora. Ederra pasea buruz, Llorentek Fran Jesteri emandakoa. Bai. Maiz gertatu zaio hori, partido honetan. Aukera orain Alejandrorentzat kontuz area barruan da jaurti, eta hori geratua hori Iñaki Lafuentek egindakoa. Teknikoki ere bai, berak lan gutxi egiten du defensako lanean, hortarako beste talde osoa dago, eta bera zai dago, hor etortzen dira molei guztia hartatzeko. Jaurti orain Llorente kanpora. Urrutitik saiatu da horrengo honetan zera bat hartzeko.
ez urduri ipintzeko azkeneko minutuetan, eta batez ere larun batean partida da. Hor da aukera eta gola! Atletiken 3. gola, zuk esatea nahikoa izan da Joanan. 12. minutuan, 3 eta hutsekoa, nork sartu du? Fernando Llorentek, bere 2. gola partidu honetan. Eta pozizugarria du aurrelari gazteak. Pozik egoteko modukoa da, noski. Bueno, bere 2. partiduan eta gol bi egitea. Hau, 2. hau benetan polita. Eta Ernesto Valverde itxaruten zegoen, Atletikek noiz 3. gola sartu. Berreskuratu. Eta hor da Joseba Etxeberria. Llorentek eskatu dio baloia, momentuz itxaron egingo du Elgoibartarrak. Area barruan sartu da, erdiraketa eta gola. Atletiken 4. eta 3. oso antzekoa. Golegilea Fernando Llorente. Eta buruz sartu du berriro gola Iruñan jaiotako 19 urteko aurrelari honek. Eta Etxeberriaren erdiratzea txalogarria. Bai, jokaldia polita izan da. Bakarri da lekuan egotea, besterik ez. Ez dauka salto beharrik, ez dauka esterrin beharrik, multza bakarrik. Atzelari baloiari begira bakarrik gelditzen dira eta aurrelariak movimento ondo egiten du, ez? Piskat aurrera egiten du, gero bizkarra hartu, erdiraketaren zai egon, eta multza bakarrik, ez? Horre... Bueno, eta prez, bai, esan behar genuen prez dagoela Javi González, zailaratzeko, eta badator aldageletara, atxeena hartzera, Joseba Etxeberria, oraintxu, azkenengo jokaldi honetan. Tiko konturatu da, aurkaria inguruan zuela, eta Iraolari eman dio baloia, eta gola. Atletiken 5. Santi Ezkerrok sartu du, baina berriro ere aipatu beharra dago Joanan. Hori erdiraketa hori Andoni Iraolak egindakoa, izugarria. Bai, berriro ere ate aurrean bakarrik, atezaina ez dakit zer zango dion atzelariei, baina berriro atzelariak baloiari begira, inguruari begiratu gabe, bigarrengo zutoinean baloia jokalari beti geizki, eta Iraolak oso ondo ipintzen ditu baloiak hor. Eta hor ikusi dugu begia, nun ipintzen duen baloia. Eta bakarrekan dago, eta atzelari guztia begira, eta atezaina, atezaina ja saretik baloia ateatzeakin nahikoa du. Bai, Makaldabel horrelako baloietan gaur. Bi euskal talde zelkatu dira, Sevillako bi taldeak. Aukera Zurigorrientzat Urrutitik egin du Jaurtik eta Orbaizek eta hori gola. Ama, hori gola Pablo Orbaizek sartutakoa. Itzela, burua altxatu, atezaina nun zegoen ikusi, eta baloia sareetara bidali du. Berak nahi zuen tokian kokatu du baloia Pablo Orbaizek. Hau dira partiduak gozatzeko eta taulako jokaldiak ateratzeko begira, ze postura ona ipintzen duen, ze ondo jotzen duen, eta atezainak ezin duen sartzen. Gola polita, jendeak gozatzeko, berarentzako ere bai, holako aukera gutxi goten diralako lehenengo mailan, eta momentu hauek aprobetxatzen dira. Ia aurkari ditu inguruan, Ganuri ematen dion baloia, Iraolari. Iraolak ezker hori itzuli dio, zazpigarrena etor daiteke. Eta berak amaitu beharrean Llorenteri ematen dio. Ez du aldatu, ez da? Bai, baliteke. Sentatuto balimagoa normalean. Utxegin du orain Iñaki Lafuntek, eta kanpora. Alejandroren Jaurtik eta kanpora. Hortxe eukidu ba, abagunea. Lanzarotek, Samamesen gola. Zer gertatu den. Baina jokoa eten da. Arrasaina. Arrasainak min hartu dirudienez. Eta laugarren epaileak hartu behar izan du banderatxoa. Somatuko dute bai, igarriko dute bai, Zurigorriek datorren larun batean, baina Osasunak ere partida izan du. Eta partido gorra baita beraien. Ustenek gehiago nabarituko dela zelaiaren egoera atikan, Oraintxe amaitu da partidua, ez du segundu bakar bat ere luzatu epaile jaunak, Atletik nagusi 6 eta huts 4 gol. Edo 3 gol sartu ditu Fernando Llorentek, Etxeberriak bat, Ezkerrok eta Orbaizek ere bana sartu dute, eta esan beharrik ere ez dago. Atletik kopako final laurdenetan dugu, datorren ostiralean etzi egingo da zozketa eta ea ba, zein aurkari egokitzen zaion talde
zuri gorriari.